Azteko prest, Bai, eta zein izango da lehendabiziko platera? ensalada epela bat. Hori da. Horretarako osagaiak izango dizkizuet. Urazak, otarranxkak, baratxuriak, pasta, tomatea, tipula, perrexilaren ospin olioa eta erremolatxa, ernamuinak. Beste osagaiak izan ditut. Vale. Hementxe gura dakazu, irakiten. Nondik hasiko gea? Hasiko gara tomatekin, lehenbizi. Tomatekin. Vale? hori da. Hartuko dugu tipula, Bai? eta moztuko dugu. Hori da. Ensalada epelak gaurko honetan otarranxkak ikusten ditut eta gero pasta berezi batekin egin da, Bai. ezta? Hori da. Vale, oli pizkat, Bai. bertan. Zuek kartan beti ensaladak, ezta? Bai, beti. Hori da. Aldatzen guten txazten, epelak urte guztian zehar. Urte guztia Naiz eta dago. udara izan, baita ere epela, ezta? Dago, bai. Joko asko ematen du, pixka salteatu, gaine jarri eta epela. Bai. Hori da. Vale, jarriko dugu pasta ere bai Osten, guztitzen. aizu pasta hau berezia da. pixka Bai. esan. Hori da. Txipiroi eskoa da. Ah, txipirioizkoa da, Bai. Txipirioen tintakin eginda, ezta? Bai. Beira. Bai. Eta barrura. Eta barrura, ezta? Bai. Hori da. Hau Hemen dakazu gure irekiten, ezta? Gatza Bai. eta ez zara be. Ez, pasta hau daka, ja... Beak badaka gatza, Badaka ezta? gatza. Orduan badakizu ura berotzen jarri eta listo. Vale, tipula ere bai jarriko dugu. Hori da, etxen. Vale. Orduan horretaka txipirioen beltz hori da txipirioen tintakin eginda, Tinta, bai. Hola erosten da, ezta? Erosten da horrela. Hola xe, vale. Vale, gero, hartu dugu langostinuak eta pelatu egin behar dugu. Buruak kendu, azalak kendu, Lagundu gizut? bai, eta izatzak kendu. Hori da. Zerki ba, ondarri bilan, leku eta herri polita. Bai, Hori da. Oinez ibiltzeko, nahiko toki. bai, ondartza juteko ere bai, Zagutuko ere bai. txirrindan ere bai, Txirrindan ere bai. bidegorri bat dago, Baita ere gehoan goialdian, farua ere bai. farua, Bai. iger farua, iger farua. Iger farua, bai. Hau daukagu, Gaur egunan, norbait bizi da? faruan. Bai, hori, bai, Bai. Dago taberna bat, Ah, bai, baserri bat, Baita, kanpina ere bai. Kanpina ere Kanpina bai. bai, hori. gero mugitu, gatza pizkat, Bai. Zeleku bolita kanpinen oteko, antxe. Bai. itsaso onduan, akantilatuak. Bai. Bai. Bale, orain tomate hartuko dugu, Bai. garbituko dugu, hau kendu, eta hau kendu. Bale, bilek. Horrela, eta moztuko dugu dadutan. Bale, Hori da. dadutan, beti baz egiten, Beti bat egiten, horrek zigurtatzen digu, ez dela mogituko, eta laneako hobeto. bai. Hori da. Juan, niko gu dakatena da ondarri bilan, ez da sekulain, zera, lezotikan, oza, Posaidonioan etikan, oinez, jaizkibel Bai, bitartez. egin dute Ondarri bide bilan. bat. Bai, Bai. bida. Eta sekulain dezuzuk, oinez, ez. oraindik ez. Ni Pasaitikan Donostira bai, baina bitu du. Busket hori, denbora gehiago bihar da baita ere. Bai, Lau ordu denbora. eta hola bai, Bai. Behar bada egun hauetako batean goizo jaiki, Pasaitikan ondarri biraku da gero, zuen etxea. Karo, bazkaltzera. Hori da, bazkaltzea. Hori da. Hori, bost egunetan eskaintzen ditugu baita ere, ba bueno, zergatik joan behar dan, ondarri bira, bertara bazkaltzea eta afaltzea ere, bai? Eta bitartien, ba, nola kompletatu eguna, ez da nola osatu eguna. Bai, Hori. ibildu, pasatu ondo eta bazkaldu, ez? Ederki da? Bale, hau daukagu, Segunetan izten duzu, jatetxia?
Ez dugu izten. Ez dezu izten? Ah, egunero zabalik? Egunero, turno egiten Begira. dugu. Ah, zeuen artean moldatzen zazten. Bai. Hori da. Ondo. Aixotu. Vale, hau erdi potxatu dagonean, Bai. botako dugu tomatia. Kenduko dugu hau. Platertxo bat. Eta oporrak dituzuenean, orduan bai izten da? Bai. Orduan bai, hori Bai, da desberdin. hori bai. Hori sagrau. Hori sagrau, ez da? Bai. Hori da. Eta orain botatzen dugu tomatia. Bai. Oso ondo nahastu. Eta utziko dugu gutxi gora bera 20 minuto. Ondo konfitatzen. Hori da. Eta hau egosten, ez da? Eta hori egozten. Hori da. Ba, hau konfitatu bitartean, emitxen utziko dugu pake-pakean, eta berehala gatoz. Hau listo, ez da? Listo dago. Emitxen errezerbatu. Pasta ere bai. Pasta Hartuko ere bai. dugu letxuga. Hori da. Papurtu bat, pixka bat. Pixka bat, hori lagundu. Hori da. Bai. Vale. Gatza. Eta gero zartagian, berotzen ari naiz, pentsatzen otaranjea salteatu nuen. Salteatu bat dugu. Vale. Gatza. Ospina. Hori modenako espina da, eh? Bai. Fiskak. Olibolioa. Olioa. Eta mugitzen dugu. Vale. Hori da. Mugitzen dugu. Eta ukagu hau. Vale. Orduan orau, hau berua dago. Bai, berotzen. Hori da. Vale. Orduan Oso platera jarriko dut hemen. Hortxe jarri. Vale. Egin behar duguna da lehenbizi tomatea jarri. Azpian tomatea ipiniko Bai. duzu. Jarrituko dugu hau. Bai. Listo. Tomatea jarri. Hori da. Vale. Zabaldu ondo. Zeu zaio goxua daukan Bai. tomateak, bai. Hori da. Gero letxua sartzen dugu. Eta presoi pixkat egiten dugu, bale? Hori da, pixka gehiago kabitzeko. Bai. Eta Hori da. sostentzeko. Baitare, hori da. Baitare. Gero gainean ipiniko dizkuzu otorranskak, horrek pixu hartzen du. Bai, eta gero- Orduan pixka zaka beraka, Gero molden kendutzean ez... dana ez ere hortzeko. Hori da. Hori da. Hori da, truko, ez ema trukua, eh? Bai. Vale. Hartuko dugu germinatutak. Hori hauek koloria pixkat emateko, hau da erremolatxa, hori da. Horrein, guztia, oberua dago. Bai. Oli pixkat. Iten da oso erraz hau, Vale. Ze kolore ematen dion, ez da? Bai. Hau hola xin erosten duzu, eh? Bai. Orain. Eta bitartez, pasta jarriko dugu. Onduan. Hori da, segundo. Ensalada de pela. Ensalada honek ere badu bere berezitasuna. Erremolatxa hola jarrita, eta gero pasta, badakizue, txibilen, tintekin egindakoa ikutu horrekin, ez da? Bai. Bai. Hau kasi dago ja. Eta jartzen dugu. Hortxen gainean. Bai, pastan gainean jartzen dugu. Pentsatzen egin zan, hortxen gainean. Letxo gainean jarriko zinura, baina ez, Ez kanpoko aldetik. kanpo aldetik. Ze polita. Bai, jarriko dugu. Zaren perezil olioa. Olioa, Bai. hau eginda ekarri duzu eta ezan momentu batean nola egiten duzun. Hau, perejil hartu, Bai? olian sartu, Olian eta aste sartu. bat utzi. Ah, beira, bera, ondo, berriz. Bale? Perrexil hartu, Perejil hartu, oliba oliotan sartu, sartu eta aste bat azte jarri. bete osgailuan. Osgailuan. Hartxe. Gero, Bai. kolatu, Bai, eta iragazi. iragazi, eta gero perejil gehiago fresku sartu eta Bai. trituratu. Ah, beira, Bale? Oso, Olioa orlegi gratzeko. Bai, Bale? bai. Bale, gero, alboak endiko dugu, eskuekin, Eta gero hori egunetan ere bertan eukitzia osgailuan ere ondo. bai. Koloria Bueno, gal- neberan ondo, hobe, Bai, hori da, osgailuan. orgailuan. Bai, Vale. verifikoan.
Ok, eta hau, Eta listo, ze polita. bai. Horrela, eta jartzen dugu ere bai Bai. almendra batzuk. Bai, Eta gainetikan, hori da, armentola batzuk honek emango dio bruskatuaren sensazio, ezta? bai. Desiatzen hau, Tastatzeko, bai. Eta horretarako da, gizue, gure azken ikutuak ezan, eta berehala gatoz. Ur berotan pasta egozi, tipula eta tomatea lauki txikitan ebaki eta oliotan zueztitu. Uraza ospin olioaz gozatu. Otarranxkak zuritu eta salteatu. Osagai guztiak platereratu eta arbendola gainetik bota. Prest, tastatzeko. Itxuraz, konkistatuta nagoia. Bai? Bai, Ze ondo. ze ondo, ezta? Hori azteko importantia da, Bai. Hori da, tomate pixkat hartuko eta honela, konfitatutako tomatia. Hola, txena. Aber, asmatzen duten, ba. Gauz asko. Bai, dana bat ezin da, dastatu, eta guan, beste zati bat pastakin. Pastare, gutxi ikusila, o gutxi erabilia, eta ze toke berezi ematen dion, ezta? du tokea. Eta tipula konfitatuta letxuekin nahaztuta eta horrela, zoragarria. Eta gero gaineko Almendrak. almendrakin, arbendolakin, ensabada egitean, gutxi ikusila, kombinak eta atletikan, eta goxo-goxua, animatu itxien egiten, oso arrexea. Bagatoz bigarrengo platerarekin, bitartian ezan, haizu itxasuekin lotutako tramankulu hauek ze politak ekarri dituzun, ezta? Bai, ez. Hori da, atzo izan zen hemen baforia, itxasontzia esaten dauna guk, eta hau funtzionatzen du, zer da berezia, da lanpara bat bezala, ezta? Bai, da argili bat, Argi bada, ezta? estereorikoa, Bai, eta eta bueno, hoxen zuk bere itxena, enkantoa dauka. hori da, eta zuretzako da pieza berezi bat, Bai, ezta? bai. Hori da, eta gero hor poleak eta gauzaku itxasuak egin gaurko honetan murgilduta zeharo, ezta? Bagatoz bigarrengo platerarekin, eta bigarrengo platera nola ez, itxasuakin zerrekusila dakana, ezta? Bai. Hori da, bagatoz.